zuzendari ikastara? Jo, nik eneban, begirale ikastaru eneban, da beti goguaz, amaitzu gendun ikastarua da, taldia bezan izan gero zuzendari ikastaruan topan ebana, baina bai jarraitzeko goguan eukala, eta mundu horretan musturra sartzeko modua, eta bai hon nintzala denporazkoan zelan einaldot, hori, eta bai esaten ebala, honetan jarraitzeko aukeretako bat, zuzendari ikastarua eitxia zala orduan, adina eukine banean bertan matrikulatzeko, matrikula nintzen ikastaruan. Eta, zanitzako altxor bat izan da zuzendari ikastaru eitxia, bertan topauten taldia, kriston taldia eukiolako, bai oso desberdina dalako begirale ikastarotia zuzendari ikastarora, bertan topatu osun jentia dalako esperientziz daukon jentia, lanian ibilidan jentia, bai izlaritzen aldetik eta bai parte hartzaien aldetik orduan, bai horren moten dela nitzako superra beratza dan esperientzi trukaketa da, bakotxa ere desberdin batetik dator, lanian egon dan ere desberdin batetik, orduan ja, emoten dizen hausnarketa da ez da guztizak, zeste izan, esperientzi batetik abiatzen dira. Beste ezaugarri bada igual, baina oso interesgarri iruditu zait funtzionatzeko modu ezberdinak ikustea. Izlariekin eta koordinatzaileekin ikasleok edo ikasten diagunok dugun harremanean, eta bisitatu ditugun erakunde ezberdinetan, euren kudeaketa ereduak eta ikusi ditugulako kulturetxeetatik hasi, gaztetxetara eta kulturgunetara, eta ez dakit, eredu guztiek asko beraztu dut. Gero nitzako aporte ustana, igual nik izen emonen zialdi munduaz lotuta. Azkanean zatoz, urtsintxako zuzendari ikastaro batera, hezkuntza ez formalean, baina gero nik ikastaroan zehar konturatu nintzen, ikasinoan zankai asko ezila bakarrik mundu horretara. Azkanean nire eguneroko bizitzako beste alderdi batzutan topaten nintzala, asteburuan landu gendu zan, edo landuko gendu zan gai askoaz. Da nik anedota moduan kontatea gukadidez kriston taldia egin genduan, kriston taldia izan ginean, da gure artean kriston harremanak sortu zirean. Da danok egon ginela ikastarua amaitzen da peniaz, da zengo, zoze sortu bio, zozein bio hau jarraitzeko, ez zigu bolan amaitzu. Eta zuzendari topaketak egin gendu zan, justo gure ikasturtian egon zirin talde desberdinak, hiru talde izan ginean, da hirurok batu ginean tertangan, da asteburu pasa baten genduan tertangan. Da holan beste talditako zentiaz barremanen genduan, bakotzen ikastarua zelako izan zen trukatu,